Donostian 17.000 hor joaten da egunero oinez, bizikletan edota garraio publikoan ikastetxera. Hau da ikasleen 85%ek ez du autorik erabiltzen. Batzutan bizikletaz eta beste batzutan oinez. Bizikletez. Loiola auzoko ikasbide ikastolara esaterako bizibusean joaten dira, alegia bizikletan. Iniziatiba honekin lortu nahi deguna da bide seguru bat, gero haiek autonomoak izango direnean, pues haiek bakarrik juteko ikastolara. Aurten, 10 urte bete ditu eskola bidea programak, besteak beste Donostiako udalaren ikastetxeen eta gurasoen artean sustatutako ekimena da. Ikasleak eskolara modu sostengarrian joan daitezen. Honena edo egokiena dela garraio publikoa, bizikleta edo oinez. Tarduan hori nahi eta nahiez, transmititzen dugu gure seme-alabei. Ikasbide gainera eredugarria da, ikasleen 5% soilik joaten baita autoz. Urte osoan zehar umei esaten zaie, auzoan bizi direnei batez ere, kotxik ezartzeko, txirrindaz etortzeko, oinez etortzeko, lagunekin etortzeko. Irakasleek baina hainbat trikimailu erabili behar izaten dituzte ikasleak oinez edo bizikletan joatera bultzatzeko. Horietako bat da esaterako puntuak lortzea. Saritan mandarina bat edo madalena bat ematen diete. Etortzen badira 160-170 egunetan edo oinez, orduan azkeneko egunean saritxo bat jasotzen dute. 11 formula pausorik pauso etxetik ikastetxeko ateraino, oinez zein bizikletan joateko.